Orun denporan, gizu, gara ostetik, aita bizan bez astran biherrien, ama etzien, da, situazio hori mejoratu barik, eta, urtetako, oportunidade hona base jente pio entzako joateko. Urte biharina joan zan barko bat, zeia solteruek izidezenak. Da gero, handik urte bire eskatu txuzen Australiak gobernuek familiz gaztiek umiekin. Bertan eroateko emigrazioa, bertan etxekoa, eta logo zerien. Gero anzkun barkoen, dizimbren urtegun, abenduen urtengun, da era iraien azkenin, 1960 Ile bat tardegun barkoen. Ze akordu deko zu? Akordaten zara viajegaz edo, zu mea zeinen, ez da? Larri, hori bai. Hori bai. Piztinea egia akordu jazten, lehenko bedezku zutena piztinea. Orduan barkoan piztinea eta guztia joan? Bai. Ez da muko modernoa, baina, piztinea txuki dauen. Da, itxosua, pio ure, eta lantzinin delfine batzuk usitxegun, da... Giza akordu jazten zerak, larritxasune gitxik gutxigun kanpoan, dero temporada bai, ezke gokaren temporadak Afrika pasetkara beti be, ez duzun ikusitzen horren beste kanpoan, beti ademaz zikizik izin gara, beti jaboten nundik abeixen.